Kaixo eta ongitorriak gaurko saiora. Gaurkoan, emakumeen mundu martxari buruz hitz egiteko Garazi Goienetxearekin izanen gara, eta ondoren Baskoviako Errepublikari buruz hitz egiteko Julen Kobosekin. Dena den, lehenago has gaitezen betiko edukiekin. Lehenik eta behin ikus ditzagun gaurko efemerideak. 1930ko martxoaren 16ean Miguel Primo de Rivera, militarra eta Espainiako presidentea, hil zen. Gainera, 1941 urtean Bernardo Bertolucci, italiar zinemagilea, jaio zen. Horretaz gain, martxoaren 16ean ere, baina 1978an, Aldo Moro, Italiako lehen ministro ohia bahitu zuten Brigada Gorriek. Eta bukatzeko, gaurkoa bezalako egun batez, 1989an, Jesus Maria Leizaola, Agirre lehendakaria hil zenean lehendakari izan zena, hil zen Donostian. Goazen orain gaurko lerroburuekin. Hirurogeita 8 koronavirus kasu berri atzeman dira Nafarroan azken egunean 2130 PCR eta antigeno froga egin ondoren. Positibo tasa 3,5% dago. Haur hezkuntzako eta hezkuntza bereziko irakasle eta laguntzailek FFP2 maskarak erabili beharko dituzte hemendik aurrera. Nafarroan lehenengo aldiz, koronavirus pazienten laginak sekuentzian daude andui berriak detektatzeko. Nafar Lansarek 1200 enpresa bizitatuko ditu aurten, tartean 20 langile baino gehiago dituztenak. Ogasunak 174.700.000 euro berreskuratu zituen 2020an iruzurraren aurkako jarduketetan, 206.643 esku hartze egin zituzten. Nafarroko gobernuak oposizio bat deitu du suhiltzaile izateko 37 lanpostu bete ditzaten. Iruñan, udazkenean bizikleta elektriko publikoen sistema bat izanen du, 42 aparkagune eta kargagunerekin. Iruñeko udalak eta punto de vista jaialdiak plaza atari zabaleko espazio berria jarri dute martxan, jaialdiaren edukia jendeari hurbiltzeko. Baztan eta Bertiz Abentura Parkek martxoren 19an irekiko dituzte ateak. Forma Antigua taldearen kontzertu barrokoa, Europako aintzinako musika eguna ospatzeko, Lizarrako aintzinako musika astearen baitan antolatuta martxoren 21ean izango da San Miguel elizan. Aste hontako agenda errepasatzen jarraituko dugu. Gaur, familia tailerra egongo da Ingurumen Hezkuntzako Museoan arratsaldeko 5:30 hasita. 4 eta 10 urte bitarteko haurrei dago zuzendua eta aldez aurretik izena eman beharko da. Gainera, gaur ere, neska ausartak ipuin kontaketa izanen da Txantreako liburutegi publikoan arratsaldeko 6etan hasita. Bihar, Filosofans aurrentzako filosofia saioa egongo da Noaingo kulturetxean arratsaldeko 6:30 eta 8 eta 10 urte bitarteko haurrentzat. Gainera, bihar ere, baina arratsaldeko 7etan eta antzerki eskolan, 35 huts antzeslana ikusteko aukera izanen da 4 euroko sarrerarekin. Ostegunean bestalde, 2 urte 4 hilabete eta egun bat dokumentala proiektatuko dute Uharteko kulturetxean arratsaldeko 6:30etan, eta ondoren solasaldia izanen da egileekin. Horretaz gain, ostegunean ere, arratsaldeko 7etan, Euritan eta paisaia bitartean dokumentalak ikusteko aukera izanen da Baluarten punto de vista jaialdiaren barne. Ostegunarekin jarraituz, Letrakide poesia emanaldia ere izanen da Zibikan liburutegian arratsaldeko 7:30etan Castillo Suarezekin. Sarrera librea izango da, baina lehenagotik izena eman beharko da. Ostiralean, Erdoil taldeak kontzertua eskainiko du Totem aretoan arratsaldeko 7:30etan. Asteburuan, larunbatean, Basoko sekretuak ipuin kontalari saioa izanen da, goizeko 12etan Sanduzelaiko zibiboxean eta arratsaldeko 6etan Zabalguneko zibiboxean. Igandean, gaua ausentziaren itzala kontzertua eskainiko du Antxon Balberdek Iturramako zibiboxean 3 euroko sarrerarekin. Gaurko komunikabideen azalak aztertuko ditugu orain. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Titularra, Osasun sailak AstraZenecako txertoa geldiarazi duela da, Nafarroan ez beharrik sortu gabe.
Argazkiaren bidez aldiz, Pablo Iglesiasek gobernua utzi duela nabarmentzen du, Madrilen hautagai izateko eta gainera belarra ministroa izango dela ere aipatzen du. Horretaz gain, Nafarroako ospitaleak handuiak detektatzeko COVID-19 laginen sekuentzia duela ere aipatzen du Notiziasek azalean. Baita mailak, supermerkatuak merkataritza mailean sartu dituela ere. Bestalde, Txantreako bizilagunak lapurreten aurreko babes ezaz kexatu direla ere jasotzen du azalak. Kirolarloan, konfinatutako Oier, Torres, Unai eta Herrerak PCR probetan negatiboa eman dutela jakinarazten du. Eta azkenik, Berri Txarrak taldearen azken birari buruzko dokumental batek punto de vista jaialdia zabaldu duela nabarmentzen du. Diario de Navarrara pasako gara. Titularrak Iglesiasek legegintzaldia astindu duen maniobra batean gobernua utzi duela nabarmentzen du. Argazkiaren bitartez, Espainiak AstraZenecako txertaketa 15 egunez deten duela jakinarazten du. Horretaz gain, M. Torreseko plantillak 63 irteeratarako akordioa babestu duela ere aipatzen du azalonek. Eta gai aldatuz, Iruñean 400 bizikleta elektriko publiko izanen direla jasotzen du, 52 karga punturekin. Amaitzeko, Moncayolak 21 urtez beherakoen Europako txapelketa Eslovenian jokatuko duela azpimarratzen du. Gararekin jarrai dezagun. Titularrak Iglesiasek gobernuari uko egin diola azpimarratzen du, Madrilen Díaz Ayusorekin lehiatzeko. Argazkiaren bidez, Johnsonek polizia buruari babesa eskaini diola jakinarazten du, gehiegizko indarkeria erabili ondoren. Bestalde, Lakuak egungo egoera ziurgabetasun handikoa dela adierazi duela ere aipatzen du gaurko Garak azalean. Baita Sánchez eta Macronen pandemiaren aurreko aliantza ere. Horretaz gain, pandemiaren urtean, lan istripu eta gaixotasunek okerrera egin zutela nabarmentzen du azalonek. Gainera, 2020ko Euskal Autonomia Erkidegoko itxaron zerrendetan 2000 hildako baino gehiago zeudela ere jakinarazten du. Eta azkenik, Azpiazuren tuitek hilean 3.300 euro eta Tapiarenek berriz 2.000 balio dutela jasotzen du azalak. Berria ikustera pasako gara. Titularrak dioenez, AstraZenecaren txertoa emateari utzi diote Euskal Herrian behin-behinean. Argazkian, legerik gabeko espazioa irudikatzen du. Gainera, bigarren argazki bat ere dakar gaurko azalak, zeinaren bitartez, Pablo Iglesiasek Madrilen lehiatzeko gobernua utzi duela jakinarazten baitu. Horretaz gain, pandemiak jardun ekonomikoa eten arren, lan istripuak iaz 152 igo zirela azpimarratzen du berriak. Eta amaitzeko, itxialdi urtean, bortxa matxistako salaketak 9,9 jaitsi zirela ere jakinarazten du. Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusia, Nafarroak behin-behinean AstraZenecako txertoa jartzeari utzi diola da. Bestalde, hainbat sindikatuk lan ezbeharrei aurre egiteko premiazko neurriak eskatu dituztela ere azpimarratzen du komunikabide honek. Eta azkenik, Nafarroan COVID kasuak 78ra igo direla jakinarazten du, eta positibo tasa 3,2koa dela. Pasa gaitezen gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak ikustera. Gaur, ipar isurialdean lainotuta egongo da, eta noizean behin euri txikia egingo du. Elurkota 1400–1500 metro inguruan egongo da. Nafarroa hegoaldean urdinguneak nagusituko dira hodeien gainetik. Iparraldeko haizea ibiliko da eta ziertzoa nahikoa bizi. Temperaturan ez da aldaketarik espero, maksimoak 10–12 gradu artekoak izango dira eta Nafarroa hegoaldean 14–15 gradu ingurukoak. Bihar, asteazkenean, moteletik jarraituko dugu ipar isurialdean eta berriro ere euria egingo du, asteartean baino zertxoi bat gehiago. Hala eta guztiz ere, euri txikia egingo du. Nafarroa hegoaldera ez da iritsiko euria, han eguzki tarte ederrak izango dira. Elurkota altu egongo da, azken orduetan soilik jaitsiko da 1000–1100 metro ingurura. Iparraldeko haizea nagusituko da, bizi ibiliko da kostaldean eta Ebro ibarrean. Eta temperaturan ez da gorabeherarik izango. Kaixo, gara zer moduz? Ondo, hemen goizeko 10ak, oraindik esnatzen, baina ondo.
Bueno, eta zuk kontatuko diguzu pixkatez, Euskal Herriko emakumeen mundu martxari buruz. Zer diguzu kontatu, noiz sortu zen hau eta nola eta zergatik? Bueno, emakume mundu martxak ia 20 urte bete zituen, 1985ean Quebecen egin zen arrosa eta ogiaren martxa deitu zen, milaka emakume elkartu zituenak kalean eta bueno, ikusi zen hor zegoela behar bat, emakumeen eskubideen alde modu global batean ekitekoa edo, eta bueno, martxa horrek zituen bi helburu, ziala emakumeen kontrako violentziarekin amaitu eta pobreziarekin amaitzearena, eta bueno, gero zituen beste azpi helburu batzu, baina bueno, besterik gabe kontua da, hor erabaki zela, nazioartean edo hori mundu mailan mugimendu feminista nolabait artikulatzen hastea, eta horrela 2000 urtean sortu zen emakumeen mundu martxa, eta bost urtero nazioarteko ekintza egiten da, eta horregatik 2020an tokatzen zen, eta horregatik aurten bosgarren nazioarteko ekintza. Bai. Orduan zuek hau nolabait Euskal Herrira ekarri duzue, eta aurten egoera berezi honekin nola moldatu duzue? Bai, bueno, Euskal Herrian hori, pixkata azaltzearren ere, ze naiz eta mundu mailan egituratzen den mugimendu bat izan dezagunez, Euskal Herrian ere badauka, izaera propio bat esango dugu, edo, bueno, egitura hori moldatu egiten da errealitate konkretuaren arabera, ezta? Eta, Euskal Herrian hor, bada plataforma oso anitz bat, 40 eragile baino gehiago biltzen dituena, elkarte feminista edo talde feministetatik hasita, baita ONG-ak ere, sindikatuak ere bai, orduan zentzu horretan esan dezakegu dela plataforma oso anitza eta mugimendu feministaren egiteko asko barnebiltzen dituela plataforma horrek bere baitan, ez? Hori behin esandakoa, Euskal Herrian bosgarren nazioarteko ekintza planteatu dugu berez alderantziz, porque ekintzak 2020 urtean izan behar zuen, eta hala izan zen nazioartean, martxoaren 8an hasi zen eta urriaren 17an bukatu, baina, egungo, zuk esan bezala, egungo testu ingurua kontuan hartuta eta genituen zailtasunak ikusita, erabaki genuen, gaiek merezi zutela atentzio berezia, merezi zuela behar bezalako eta genuen enean proposamena luzatzea mugimendu feministan bereziki lanketa hori egiteko, gaiak erabaki zirelako, gogoratzen baldin badu feministon herria, Bilbon egin ziren nazioarteko topaketak eta bertan erabaki ziren gaiak, eta gaiak izan dira hortaz mugak, migrazioak eta transnazionalak, eta orduan erabaki genuen, hori merezi zuela ekintza atzeratzea Euskal Herrian gurean, behar bezalako lanketa egiteko, eta hortaz abiatu genuen prozesua urriaren 17an, eta bukaera eman genion, orain martxoaren 6an. Eta nola joan da? Ez da erresa izan, gainera, erabaki genuenean, ze uste dut nik, más o menos, igual, ekaina izango zer, ekaineko asanbladan erabaki genuela ekintza atzeratzea, ze berez, apirilean hastekoa ginen, baina esan dakoa, azkenean horrek konfinamendu betean harrapatu gintuen, eta orduan badena geratu zen pixkatestan eta alde batetik pentsatzen genuela, igual beste egoera batean egongo ginela, eta egia esan ez da ainala izan. Orduan, mundu martxan hala ere, guri prozesuak, edo uste dugu importantea dela herrietara eramatea prozesu horiek, benetan eraldatzaileak izaten nahi baldin badugu, eta orduan hor genekien materialak izango genituela, eta hala eraiki genituen, eta hau, ezin gehiago eskertu, hori, Mujeres del Mundo, Feministas por Nicaragua, Euskal Herriko emakume migratu eta razializatuen sarea, haiek izan dira edukiak garatu dituztenak, dosierrean bildu ditugunak gero, eta dosierra izan da, herramienta printzipala edo, gero egon dira ere bideo pildorita esaten diogun bideo batzuk ere bai, formakuntza saioak ere bai, gainera nik uste dute
arrakasta izan dutela eta gainera aukera dagoela grabatuta daude, alegia, osea dela material bat behin eta berriz ikusten merezi duena gainera. Ez? Eta bueno, zentzu horretan prozesuak demagun izan dituela, ez da, bi momentu klabe edo, bueno, bai, alde batetik hausnarketarena, guk, bueno, eduki hauek planteatu nahi genizkion mugimendu feministari bat, bueno, ez, ikuskera berri bat planteatzeko, bueno, berri bat batzuentzako, bai, osea, hemen gero mailak daude, osea, egia da igual denok presente daukagula ez gai hauetan Durangon dekolonialitatearen mailak planteatu zituela modu oso argi batean, ezta? Eta bueno, hor ulertzen dute ere, prozesu oso ezberdinak bizitzen ari garela, ez? Baita kolektiboki ere, kolektibo zein individualki. Baina, bueno, gure apostua zen zentzu horretan beste irakurketa bat egitea, ulertzea feminismoaz hitz egiten dugunean ez, hitz egin behar dugula ezinbestean zapalkuntza askotaz, eta arrazakeria bera badela zapalkuntza bat orain arte oso ikusezina egin zaiguna batez ere, bueno, txurioi, ez, privilegio txuria dugunoi, eta zentzu horretan hori izan da ardatz bat, nire ustez beste, bueno, punto oso interesgarri bat izan da nola ekarri diguten begirada dekolonial hau migrazioak ulertzeko moduari dagokionean. Baina, bueno, hori guztia, eduki guzti horiek dosierrean daude, eta gure asmoa zen hori lehenengo zati batean, hausnarketak eta lanketa edukiei begirako lanketa bat egitea, hortik erabakitzeko, bueno, gero ekintza simboliko gixartu duguna, zapi edo azkenan maindireak izan direnak, ez handixiagoak izan dira azkenean, eta bertan herrietan landutako horrekin, esaldi bat edo esaldi aldarrikatzaile bat, edo alternatiba individual zein kolektibo bat, edo ez, bakoitza bere prozesua islatu esaldi hori idazteko, ez? Eta hori da hain zuzen ere, bueno, ez, gero Euskal Herri osotik ibili garela zapi guzti hori jasotzen, 70 zapitik gora jaso ditugu Euskal Herri osoan zehar, eta, bueno, bertan egon ziren ere martxoaren 6ean, ez, ekintzaren bukaeran. Hori da, martxoaren 6ean ez, bukatzeko mobilizazio bat antolatu zenuten, eta nola joan zen hori, jendeak parte hartu zuen, ala, egoera honekin agian zailagoa da. Egia esan, sorpresa galanta hartu genuen, etzenen bat ere errisa izan, prozesua bera, ez? Osea, ni gero bai iruditzen zait, izan dela prozesu bat ahalbidetu duena jendea ilusionatzea, jendea animatzea, eta hori ere bizitu genuen martxoaren 6ean. Ez genuen, espero, hasiera batean beste gitarau erabat diferentea geneukan, ja gainera Iruneko udalarekin adostua nolabait, edo baimenak eskuratuta, baina, egun batetik bestera, alakoxea dira politikaren kontuak, eta, erabaki zuten ezin genuela planteatutako merkatu, alternatiben merkatua egin, eta, beste hainbat ekintza, eta beraz, manifestazio baten bitartez eta performance batekin eman genion amaiera, apostu nire ustez oso valientea, joder, zein oso ausarta hori da, oso ausarta izan zen, eta ez, ikusten da, muga guztien gainetik, ez, posible direla gauztak modu, ez dakit, modu zainduan eta ez da, exigitzen zaizkigun segurtasun neurri guzti horiek beteta ere, kaleetan egoten jarraitzea. Hala egin genuen, oso ekintza potentea eta berezia izan zen, nik uste dute emakume asko sentitu ginela interpelatuak Irunendaiako muga hartara joaten, eta gero ere nik uste dut oso polita izan zela, ez, Hendaian hasitako manifa bat Irunen amaitzea, alegia, ez, horre guretzako muga horrek badauka simbolismo handia, ez bakarrik, guztiok Euskaldun sentitzen garen okez, muga horrek daukan zentzuagatik, baita ere egun hartzen duen beste zentzu larri horrengatik, ez? Beraz, nik uste dut martxoaren 6ko ekintzak, simbolismo, baina aldi berean praktika asko, ez? Utzi zituela bertan, bai. Eta aipatu duzun dosier hori, eta ere esan duzu ez,
gauzak bideoan grabatuta daudela eta eskuragarri daudela, horiek non eskuratu daitezke, non kontsultatu daitezke? Bai, webgunean topatu daitezke, gainera esandakoa, hor daude materialak eta bueno, egoerak ez du erresa egin ere material horiek landu ahal izatea, beraz, bosgarren nazioarteko ekintza bukatutzat emango dugu balorazio asanbladarekin, martxoaren 26an izango dena, telematikoki. Baina, edukiak hor daude, lan handia dugu egiteko, bereziki, ikusten ez genuen edo zaila egiten zaigun hori lantzen dena gure privilegio txuriei erreparatzea Euskal Herria antiarrazista bat nahi baldin badugu, zer dagoen gure esku egitea, ze konpromesu hartu behar ditugun ere guretik, gure txuritasunetik, edo gure euskalduntasunetik, edo gure delako horretatik, zentzu horretan, denon bizitzak duinak izan daitezen, edo ahalik eta duinenak izan daitezen, Orduan pixkatez, bultzatzen duzu hausnarketa horretara eta eskaintzen dituzuen nolabait tresnak hori aldatzen joateko? Bai, hori da. Ere nahi genuen hausnarketatik pixka bat beste salto bat, ez? Pixka gehiago interpelatu eta ere honetan guztian daukagun ardura horri, interpelatu ere esandakoa, ze konpromiso hartu ditzakegun, ze praktika eraldatu ditzakegun ere gure harremanetan, gure egunerokotasuneko ekite horietan. Begirada berri bat, feminismoak erakutsi zigun bezala betaurreko morea jartzen, eta hortik aurrera mundua beste modu batera ikusten dugu, gure erronka egun da, feminismo horri ere beste betaurreko batzuk jartzea, esandakoa, mundu honek bizigarria behar duelako, bertan bizigaren guztiontzat. Denaren feminismoak azken urteetan bai indar handia lortu duela, ikusi izan da hori martxoaren 8ko mobilizazioetan, denaren aurten hori ere pixkat arraroa izan da, zuek nola ikusi duzu aurtengo martxoaren 8a? Nik hau gehiago iritzi pertsonala izango litzateke, baina, iruditzen zait ez dela kasualidadea ez ala parta sortu den martxoaren 8arekin, aurretik beste hainbat mobilizazio egin direnean, jendetsuak, kolore guztietakoak esango dugu. Eta horien inguruan ez da zer esan, eta aldiz, martxoak 8 dator, eta badirudi, ogroak ateratzen garela kaletara edo, eta, nik uste hor beti esaten da, gure kontra edo ari baldin badira gauzak ondo egiten ari garen seinale dela. Argi erakutsi genuen martxoaren 8an kaleak hartzen jarraituko dugula, Euskal Herriko mugimendu feministak argi adierazi zuen kaleak hartu behar genituela, eta badela kaleak hartzeko modua, eta elkar zaintzea, alegia elkar zaintzea, gero ahoa betetzen zaie batzuei alako hitzekin, hain zuzen ere ikusi dugunean, orain urte bete pasa denean, pandemia edo krisi egoera honetan gaudela, elkar zaintzeko neurriak, batzuok akaso erreibindikatu ditugula behin eta berriz eta beste batzuek orain elkar zaintza horietaz eta prudentziaz eta segurtasunaz ari diren horiek, ezer gutxi egin dutenean, krisi honen aurrean elkar zaintzeko eta behar bezalako osasun sistema publikoa, eta beste hainbat kontu, Orduan, nik uste dut hori guztiak direla martxoaren 8an ere seinalatu ditugunak, seinalatu ditugu ere martxoaren 6an bukatu zen emakume mundu martxaren 5. nazioarteko ekintzaren prozesuak ere izan duela nolabait oihartzuna martxoaren 8an ere, ez bakarrik emakume mundu martxak egindako lanagatik, baita hor emakume migratu eta arrazializatuak ari direlako sekulako lana egiten, eta guri dagokigu hori entzun eta ez horregotea hori horri ere zer egin behar dugu guzti horren aurrean, eta ari gara, niki egia esan, eta berriz noa, zea pertsona da, baina oso arro sentitu nintzen martxoaren 9an, guretzako guztia dira martxoak 8, baina martxoaren 9an egia esan oso arro sentitu nintzen Euskal Herriko mugimendu feminista egiten ari den lanarekin,
diskurtso oso findua eta oso landua duelako, proposamen eraldatzaileak badituelako, eta beraz aurrera, bai. Eta hurrengo emakume mundu martxa, noiz izango da, hemendik 4 ala 5 urtera? Bueno, espero dezagun 4 urtera izatea, ze nahiko genuke nazioartearekin konektatu, bai, bueno, hori da, koordinatuta ibili gara, baina, bueno, gero, hori, mundu martxak duen abantaila da, nazioarteko zerbait izan da, baduela ez abantaila hori, flexible izateko, eta, bueno, gero, hori indarrak neurtzen dira, bakoitzak erabaki dezake bere realidadean, zer den konbenigarriena, ez? Baina, bueno, espero dezagunala ere, hemendik, hori 2025ean, alegia 4 urte barru, beste egoera batean egotea eta bueno, elkarrekin, ez, munduko emakume eta elkarrekin mundua eraldatzen eta proposamen eraldatzaileak egiten jarraitzea, bai. Ez dakit ja bukatzeko zerbait gelditu izan zaigun ez dugun aipatu edo zerbait gehitzea gustatuko litzaizuke. Ez, besterik gabe uste dut denak bota ditu dela, bai igual azpimarratzeko, bueno, alde batetik valorazio asanblada izango dugula telematikoki martxoaren 26an ostirala arratsaldeko 6etatik 7:30etara, bueno, norbaitek interesa balu, hor sareetan topatuko du informazioa, eta bestetik ez, eta bueno, nik behin eta berriro azpimarratzen dut azkenean, hori ez, 5. nazioarteko ekintza joan zaigu, bukatu da, baina gure eskuetan dago gai hauek zentralidade hortan mantentzea. Ez delako bakarrik ez, nik ez dakit askotan egiten dut, edo niri laguntzen dit paralelismoa egiten ez, feminismoaz hitz egiten dugu eta gizon emakumeen arteko ez, hori alde horietaz hitz egiten dugunan, berdin ariketa bera edo egitea ez emakume txurion eta privilegio dunon eta emakume migratu eta razializatuen arteko zera horretan, ez? Eta beraz nire txuritasunetik uste dut, gure ardura dela gai hauek zentralidade hortan mantentzea, ez direlako emakume migratu eta razializatuen gaiak, ez? Eta beraz, hori erronka bada, nik uste dut mugimendu feministak behartzuela, uste dut eskertu dugula ere herrietan emakumeen mundu martxak proposatutako gai hauek, ja entzun genituen, ez jardunaldi feministetan entzun genituen batzuekin, eta ari garela, bai, baina hori, materiala badago, lana badago, beraz, aurrera. Ekin behar zaio orain, bale. Mila esker, Garazi gurekin hitz egiteagatik. Zuei. Zerriko beste batean ere, ea nola doan eraldatuz kontua. Hori da, eskerrik asko zuei, ahotsa emateagatik eta hurrengora arte. Beste bat arte, bai. Jo. Udalerrietako albisteekin jarraituko dugu. Barainainekin hasiko gara. Errigoraren produktuak eskatzeko aukera iritsi da berriz ere. Martxoaren 4tik 24ra egin daitezke eskaerak, bai Errigoraren webgunean bertan, baita telefonoz ere. Kanpaina urtean behin egiten da, eta beraz, ideia eskaera handiak egitea da. Urtean behin urte guztirako. Horregatik, olioa 5 litroko bidoietan eskaintzen da, eta arroza, pasta eta barazki kontserbak 12 unitateka. Gainera, 23 produktu ezberdin daude aukeran. Behin eskaera egin eta gero, ura jasotzeko eguna eta ordua zehaztu eta jasotzeko lekua Barainainen alaitzeko txalaparta elkartea izanen litzateke. Banaketa apirilaren 2. 15aldian izango da, eta salbuespenak salbuespen, produktu guztiak aldi berean jasoko dira. Ordainketa txartel bidez eginez gero, 2 zatitan ordaintzeko aukera egonen da, erdia martxoan eta 2. zatia apirilean. Ordea, hala egin ezean, dena batera eskudirutan ordaindu beharko da produktuak jasotzean. Hau guztia, auzolanean antolatzen den ekimena da, herriz herri informazioa zabaltzen, eskaerak bideratzen eta produktuak biltegiratu eta banatzen ari direnen lan boluntarioari esker. Eta era honetan,
Nork bere herrian jaso ditzake produktuak ekoizlearen jatorrizko prezioan. Bestalde, Gazteria programatik TikTok txapelketa antolatu dute Barañainen. Aplikazio hartan, En Colombia papa kanta bilatu, kantari dagokion koreografia ikasi eta ura dantzatzen grabatu beharko dira parte hartzaileak. Baragazteko telefono mugikorrera bidali beharko da ondoren En Colombia papa kantarekin sortutako bideoa. Parte hartzaileen izena abizenekin, adinarekin eta harremanetarako telefono batekin. Saria, 2 zinema sarrera izango dira bideo irabazlearen parte hartzaile bakoitzarentzat, banaka edo bikoteka. Bideoa martxoaren 15-tik 29 da, bidali behar da eta informazio guztia udalaren webgunean kontsulta daiteke. Gai aldatuz, pertsona migrantei D eredura hurbiltzeko kanpaina abiatu dute. Ikastetxetako aurrematrikula epea atzeratu den honetan, pandemiaren eraginez apirilaren 21 hasiko baita, Kontseiluak, Nafarroako ikastolen elkarteak eta sortzenek kanpaina berezi bat jarri dute abian D eredua pertsona migratzaileenganera iristaraztea helburu duena. D ereduaren inguruan dauden zalantzak argitzeko mahai ingurua antolatu dute bihar hilaren 17an arratsaldeko 6etan. Antsoaingo kulturgunean antolatuko den arren, YouTube bidez jarraitzeko aukera izanen da zuzenean. Bertan parte hartuko dute Paula Casares nupeko irakasleak, Richard Weinling ingeles irakasleak, Txaro Etxetxipia erretiroa hartutako irakasleak, Maria López neurozientzietako doktoreak eta Iñaki Elizmendi gizarte langileak. Eta azkenik, Baragazteko udaberriko programazioa kaleratu dute. Jardueren artean, azpimarratzekoak dira apirilaren 6ean rokodromora egingo den irteera edota apirilaren 8ko Paraolimpiadak. Gainera, horretaz gain eta maiatzera begira, gurasoentzako nerabeen hezkuntza sexualeko tailerra eta otaku deia ere antolatu dituzte. Dena den, programazio osoa online kontsultatu daiteke. Berriozarren, udalak herriko saltokiei zuzendutako hainbat ikastaro antolatu zituen, gaztelaniaz, gizarte eta ekonomia berreraikitzaile planaren baitan. Egin ziren egunetan joaterik izan ez dutenentzat edo orain ezagutzeko interesa piztu zaienentzat, trebakuntza saioak ikusteko estekak udalaren weborrian jarri dituzte eskuragarri. Eta horretaz gain, Berriozargo entzunaretoan martxoaren 20ean larunbata 2 urtetik gorakoentzat txorpateliko santzerkia egonen da arratsaldeko 6etan 3 euroko sarreraren truke. Burlatan, gazteentzako udako kanpaldiak antolatu dituzte 2004 eta 2008 urteen artean jaiotakoentzat. Kanpaldiak uztailaren 26tik 30era burutuko dira Zuhatzan eta izen emateko epea zabalik da martxoaren 18 arte, infolokal telefonoaren bidez. Bestalde, Irisarri-Landera irteera ere eginen dute 12 eta 17 urte bitarteko gazteek apirilaren 9an, ostirala. Izen emateko epea ere ostegun honetan amaituko da eta telefonoz egin beharko da. Informazio gehiago udalaren webgunean edo gaztelekuan kontsulta daiteke. Horretaz gain, Burlatako 2030 agenda sortzeko prozesua abian da, eta Burlata jasangarri baterako proposamenak aurkezteko aukera dute herritarrek martxoaren 31 arte udal weborriaren bidez. Gainera, eta gai aldatuz, Pobrin ikastaroa eginen dute kulturakide egitasmoaren barne. Pobrin edo arte jariakorra arte abstraktuari dagokion teknika piktoriko bat da. Bertan, medium batekin nahastutako akriliko jariakorrak erabiltzen dira, mise batean edo beste euskarri baten gainean isurtzen den pintura likido bat sortzeko. Horrela, koloreek forma, efektu eta irudi desberdinak sortzen dituzte emeki. Pintura isurtzean egiten ditugun mugimenduen, erabilitako pouring tekniken edo prozesuan sartzen ditugun tresnen arabera. Kulturakide egitasmoaren helburua, kulturen arteko topaguneak sortzea da, kultura ezaugarriak partekatuz. Ikastaroa astearteetan eginen da 5:00 7:00 eta doakoa izanen da. Hori bai, aniztasun zerbitzuan izena eman beharko da lehenagotik. Eta Burlatarekin amaitzeko, negozio ideia bat izan eta prestakuntza edo aholkularitza behar dutenentzat, martxoaren 23an Gaztelekuan merkataritza ganberarekin batera honen inguruko saioak emanen dituzte. Iruñeko udaleko tokiko gobernu batzarrak onetsi du bizikleta elektriko publikoen sistemaren administrazioen makida Ride On enpresari esleitzea, eta sistema udazkenean jarriko da martxan hirian. Proiektuak hirian zehar kokatuko diren 42 aparkagune eta kargagune jartzea aurre ikusten du, eta hasiera batean kaleratuko diren 400 bizikleta elektrikoei zerbitzua emanen diete.
Sistemak mugikorrerako aplikazio baten laguntza izanen du, eta 2 erabiltzaile mota aurre ikusten ditu. Noizbehinkakoak eta abonatuak, hilabetean 15 euroko tarifa edo 40 euroko urteko ordainketa egin beharko dutenak. Udalak, hiribarruko garraio bide horren aldeko apustu garrantzitsua egin du. Izan ere, lehen fasean 1000 biztanleko 2 bizikleta elektriko jarriko ditu, eta zerbitzu hori duten hirietan batez beste 1,1 ibilgailu dituzten 1000 biztanleko. Apustuak gora eginen du bigarren fasean, zeinetan Iruñeak 2,5 bizikleta izanen baititu 1000 biztanleko. Sistema eguneko 24 orduetan erabilgarri egonen da, urte osoan Sanferminetako egunak kenduta. 42 kargaguneen kokapena aukeratzeko, hiriko auzo eta eremu guztien araberako banaketa kontuan hartu da, honako irizpide hauek jarraituz. Herritarren erakarpeneko guneek izatea, irisgarritasuna, intermodalitatea eta segurtasuna hala erabiltzaileena nola kargagunearena. Aparkagune eta kargagune bakoitzaren ezaugarrien arabera, kudeaketa modulu mota egokiena jarriko da. Hala, batzuek eremua bideo zaintzeko kamera bat jarriko dute funtzio guztietan, eta beste batzuek berriz, tamaina txikiagoa dutenez ez dute txartelik egiteko aukerarik emanen. Horretaz gain, bizikletetarako oinarriek vandalismoaren aurkako alarma sistema bat izanen dute ainguraketa bakoitzean, eta pertsona batek 25 kilotik gorako indarrez tira egitean martxan jarriko da. Bestalde, gai aldatuz, Punto de Vista Nafarroako zinema dokumentaleko nazioarteko jaialdiak eskainiko duen aurtengo edizioko berritasun nagusietako bat, Iruñeko udalarekin batera abiatuko duen plaza espazioa da. Atari zabalean proiektatzeko tokia, ekitaldi hori zein jaialdiaren lanak herritarrengana modu seguruan hurbiltzeko. Espazio hori kanpoko karpa batean egonen da baluarteko plazan, jaialdiko zenbait jarduera egiteko prestatuta. Horien artean, izan ez diren Sanferminak dokumentalaren emanaldia, Iruñeko udalak ekoiztuta eta hiriko festak normalean ospatzen diren egun horiek iazko uztailean nolakoak izan ziren kontatzen duena. Punto de Vista jaialdiko agertoki berriak helburu bikoitza du. Alde batetik, jaialdiaren topaleku bat izanen da Atari zabalean, eta jendeak eta parte hartzaileek gune seguru gisa atzeman dezakete, barrualdetara edo areto itxietara joan behar ez izatea baitakar. Bestalde, eta kontuan hartuta, joan etorri handiko tokian dagoela, Punto de Vista jaialdiaren ikusgaitasuna eta hiriko ikuslekiko gertutasuna handitzen da. Izan ere, espazio komun bat egonen da ikusle eta jaialdira bertaratzen direnentzat, eta bertan gozatu ahal izanen duten berezko programazioa izanen da. Plaza espazioak egunero jarduera desberdinak eskainiko ditu. Hala nola, emanaldiak edo topaketak bertan parte hartuko duten zinemagileekin. 2021ko edizioan eta leku horretatik Punto de Vista jaialdiak bere ibilbidearen atzera begirakoa eginen du eta egunero arratsaldeko 4etan beste edizioetako edukiak programatuko ditu. Hala nola, zinemagileen elkarrizketak edo aurkeztutako obraren baten making of-ak. Sarrera librea izanen da toki guztiak bete arte. Jaialdiko espazio berria herritarrendako eta 2021ko Punto de Vista jaialdiko parte hartzaileendako topagune izanen da. Kaixo, Julen, zer moduz? Kaixo, egunon, haintxe, Bartzelonan da berriro zuekin. Hitz egin genuen azkeneko aldian, izan zen kantu bat atera zenula, bideoklip batekin, konfinamendu garaian, eta bisita asko lortu zituen ez batean, eta orain ere beste antzeko zerbait egin duzu. Bai, aurrekoan egon ginean Sanferminen inguruko bideo bat atala nagoen, eta antela Sanferminera, eta bideo hori aurkezten. Eta benguan, bai, beste bideo batekin nator, edo beste kontu batekin bideo bat baino gehiago da. Baskovia edo Free Baskovia izeneko kontu batekin. Bai, sortu duzu ez, web orri bat, bideoak, serie antzeko bat ere? Bai, historia hola apurtxo bat luzetxua ba, edo zabalagoa da, kontu hau, Free Baskoviaren kontu hau.
Bai, Baskovia da YouTubeko kanal bada, bideoak jartzen ditugun. Bideo horiek pixatxo bat gaurkotasun politikoaren inguruko bideoak dira, tono humoretsuan, musika tartian. Eta, bueno, bai, hor sortu ditugu hainbat bideo, eta tartian bai badagolan web serie bat edo, pixkatxo bat Baskoviaren edo Baskovia Errepublikaren historia kontatzen duen serie bat, ez? Eta nola sortu zitzaizun ideia hau? Egiz esan, historiaren hasiera izen zen, behin elkarrizketa baten, ikusten genitzun ekialdeko Europan, oroar, azkenegoko hamarkadetan sortutako estatu ero lurralde berri danak ekialdean ziala, ez? Hemen mendebaldeko Europan ez zala estatu berririk sortzen, eta zaten, Euskal Herriak igual, estatu bat izateko aukera bakarri izango du ekialdeko errepublika bat bilakatu, ez? Eta hortik sortu zen Baskoviaren roia, egin gaitezen errepublika bat, ekialdeko errepublika bat, eta holan haber suerte gehiago daukoguen, ez? Eta holan sortu zen lehenoko Baskoviako historizia izan zen olakua. Gero historizia joan da aurrera, eta zen dugu, zelan izango litzake, ez? Imaginatu, ez? Zelan izango litzake errepublika bat, Baskoviak errepublika bat, ez? Euskal Herria Sovietar Batasunera eraman da, ez? Euskal Herriko kulturako elementuak eta Sovietar Batasuneko elementu horiek nahaztu ezkero hortik zer sortuko litzaken, ez? Eta hor sortu zen Baskovia. Hori da Baskovia, ez? Bai, finean hori da, ez? Azkenian, momentu enten, sartzen bazare web horri xan ero YouTube kanalian ikusten dira biratako bideoak. Alde batetik dago web serie hori, Baskoviaren historia esplikatzen den, eta beste aldetetik da bideoak, katxondozko bideoak, musikako bideoak, gaurkotasun politikoari pixkat kaina sartzen, ez? Eta zein da zure helburua honekin? Edo zein da proiektu honen edo helburua? Helburua da alik eta jende gehixen. Zabaltzen. Eta batez behar jende Euskal Herriko jendeak bebai, ez? Ze momentu honetan hiru hizkuntzatan itzen ditugu bideoak, euskeraz, gazteleraz eta katalanez. Eta, zuekin hitz egitea, eta zuekin egotea pixkatxo bat helburua da hori, ez? Euskaldun jentiari heltzia, ez? Ze momentuz, erderazko bideoak, bertzinuak bizita gehiago eta jente gehiago ikusten ditu, ez? Eta euskeraz apurtxo bat mundioekan flojoa da, berre bultzadatxo bat emuntan dutzauen euskeraz ikusteko, ez? Entzuteko. Eta hau ikusten duen jendearengan zer nahiko zenuke eragin? Nolabait, hausnarketa kritiko bat, ala besterik gabe barre egitea humorezan? Batez be, barre egitea eta ondo pasatzia, ez? Da, gero behatzian mesutxo badau, ez? Reflexio badau, kritiko badau, mesu badau, eta horreaz be, pixkatxo bat geratzia, ez? Baina batez be, ondo pasatzia. Eta norbaitek ez, oraindik ez du oso argi, zer den hau, ze bideo jarriko diogu orain ikus dezan? Nik ingo nagoena izango zen momentu enten pixkatxo bat, ze webserieko bideo bat ikusi, ez? Pixkatxo bat, ze azkenien Baskovia da errepublika bat. Errepublika bat, Europar ekialdean kokatutako errepublika bat, antzinako Sovietar Batasunean. Orduan, pixkatxo bat hori izaten dutazu jendean eta geratu alda horaz izaten da honek. Orduan, hori pixkatxo bat azaltzeko eta ikusteko, nik hasiko nintzake eta jarriko nauen bigarren atala. Lehena pixkatxo bai azaldu dut. Orduan, bigarren kapitulua jarriko nauke, ez, lehenengo. Ibiltzen izeneko kapitulua, gainera kapitulu honetan Nafarroak itxasoa lortzen du. Ze Baskovian Nafarroak itxasoa dauka. Izotzeriko itxasoa, baina itxasoa dauka. Orduan nik lehenengo kapitulo hori jarriko nauke hemen. Bai, jarriko dugu orduan, eh? Bai, jarri. Primera.
Bueno, bideo hau ikusita gero, ze beste gehiago ikusi beharko genuke, web horritik, ez? Ze hau da, aipatu dugu webserie, ez? Antzeko hori. Bai, hori da, pixkatxo bat honek die atal hori, ez? La República izeneko atal hori, non esplikatzen da pixkatxo hau serie honetan, Baskoviaren historia. Eta bestalde batetik daz beste erabateko bideoak, pixkatxo bat gaurkotasun politikoaren inguruan eta tono ironiko eta kritikoan azaltzen daudenak, ez? Orduan horren adibide bezala, igual ikusilik egu, ondo betzetan bajatu beste bideo bat. Bale, eta zein izango litzateke? Hor zenbat kaina sartzen dozu zuek, horren arabera, oso kainerua diela. Bueno, duzu baten bat, ez, bereziki bisita gehiago lortu dituena. Bai, Free Baskovia izeneko kantu bat, gazteleraz eta euskeraz badau, euskerazko bertzinuak, ontsi gainera hori berrixa, atala berri dau, orduan hori gozue jarri lehikeu. Primera, ikusiko dugu hori. Флаг Российской Федерации. Поздравляю вас с 74-й годовщиной победы в Великой Отечественной войне. Toniaren gainean, Basoviaren azpia, hor kabitzen bada, sartuko deu Baskovia. Urriñan lekuan, izarkorria plazan, arduaz kantuan, eta bozkarekin dantzan. Kosovo, Lituania, Moldavia, Macedonia, badator guria, Republika gorria, Baskoviako langile, iraultza eta osasuna, akabo da Europa, Rusia da etorkizuna. Zutik kamaradak, barrikadetan danak, elkarrekin kantuan, agurra deu Espainia, Kosovo, Lituania, Moldavia, Macedonia, Galizia, Katalunia, Republika Baskovia. Lituania, Moldavia, Macedonia, zutik kamarada, Republika gorria. Kosovo, Lituania, Moldavia, Macedonia, Lenin, Bilbogrado, Republika Baskovia. Free Baskovia, Free Baskovia, Free Baskovia, Free Baskovia, Free Baskovia, Free Baskovia, Free, Free, Free. Free Baskovia, Free Baskovia, Free Baskovia, Free Baskovia, Free Baskovia, Free Baskovia, Free, Free, Free. Bai, eta gero, bitiretaz gain, zer gehiago aurkitu dezakegu? Ez, momentu softara mugatzen gare, osea, Baskovia da YouTubeko bideo kanal bat, musika asko sartzen da, azkenien nire musika izena da hori igartzen da, ez? Azkenien nik azaltzeko gauzak, gainera jatorriz, Baskoviako lehenengoko historitza izan zen kantu bat. Baskovia etorri jaten inburu bera eta kantu bat sortu nagoen, eta Baskovia azaltzeko lehenengoko bidea izan zen kantu bat. Gero, jarraitu nagoen historiziakin, eta momentu baten duzan, kantu batekin azaldu aldien gauza batzu, baina gauza asko geratzen jaten ezin zila kantuakin azaldu, ez? Orduan horra azintzen bideoak sortzen, eta azkenengoko etapa honetan, izan zen web historia serie hau sortzea, eta guzti hori pixkat biltzen dauen web orrialde bat sortzearena, ez? Eta zenbatero sortzen dituzu edukiak? Zenbatero sortzen ditudan edukiak? Bai.
ez daukat olan apurtxo bat denporia dauko tenien. Beste lan batzuk denpori izten duztien orduan hartzen dut eta, venga, ontsa sartu gutzen. Egitza zen, Baskoviako historizia, web serie honen historizia oso gidoi mailan oso garatute daukot, ez? Euskati bala marki kapitulo doia idatzitak. Lo pasa que, garo, artxiboko irudiakin montatzen da eta lan potentie da, ez da ditut, irudiak topau monta, bueno, zurbak hori apurtxoa zer dan, bai. Orduan, historizia oso garatute daukot gidoi mailan, baina montaje mailan, hor badauzkat 3-4 kapitulo argitaratu ditut, eta orain dauzkat beste 3 erdi montautet, ez? Orduan, saiatzea gure 2 astero edo ataratzen, ez? 2 astero ataratzen bideo bat, web seriokoa eta beste bideo bat pizkatxo bat katxondeo politika mailan kaskanerkoak emoteko, ez? Saiatuko naiz 2 ataltxo bat ataraten 2 bideoekin. Orduan badu nolabait bukaera data bat badu proiektu honek, ala jarraituko duzu honekin? Bueno, Baskovia lehenengoko oingazen etapan da la Republika, da Baskoviako Republika zela sortu zen. Gero bigarren temporadan da... Temporada berode gainera. Gainera temporadak ere daude. Bai, lehenengoko temporada Republika zela sortu zen eta kapituluetan zelan. Oingaz, bigarren kapituluan aia gaudie Baskoviara, gero helduko da gerra hotza, gero helduko da perestroika, gero gaur egun. Eta gero gaur egun gazenien, Baskoviako Republikatik saiatu bidie Euskal Herria konkistatzen. Orduan hori bigarren... Bai. Agian pelikula bat eta dena atera dezakezu. Bigarren temporada da, osea, historizia luzerako dio, baina, ez dago prixari, nire ritmora fangonaz ataraten, eitzen, eta poliki. Eta momentuz zer nolako erantzuna ari da jasotzen? Espero zenuen, ala? Bai, ondo. Zan gaztelaniazkoak gehiago ikusten direla euskarazko? Bai, egiz esan gaztelerazko bideoa, lehenengoko bideoak, erantzun potentia eukizagoen, ez? Eta euskerazkoa, enak izeten aber zela fango zan. Baina, pozik, gustora, alatabe esaten dutut, guretzat euskerazko kapitulei eta bideoi bultzadatxo atemun, ez? Normala da, ez? Gaztelera askoz publiko zabalagoa dauki eta beti gertatzen da, ez? Baina nik uste dut ezagutua da, euskaldun jentiak ezagutua da historizietan, nik uste grazingotzila eta... Engantzatu da direla. Izango dagoela bere publiko eta jarraitzuko dagoela jentiak bai, ez? Ea ez, hemen bideoak ikusten ea gero norbait animatzen den kanalera. Nik bialduko zuet, hemendik aurrera bai, oin jarriko txuzue bideo batzu, baina hemendik aurrera datozen bideoak eta datozen kapituloen ibadukot zuen elbidea eta bialduko zuet. Primeran. Eta zer esan barrizun, 3 hizkuntzatan egiteak ez du lan gehiago ematen? Ez dutu agian plantzatu. Bai, 3 hizkuntza desberdinetan egiteak, ez dizu lan gehiago ere eskusatzen? Claro, irukoiztu itxen da. Irukoiztu itxen da ez, azkenien momentuz seriak subtituluak eramaten ditu, ez? Orduan, montatzen dozunean subtituluen historizia, gero, da hizkuntza aldatzen jutia, ez? Askotan, subtituloa montatzea da, mundoien eta markatzea da lan ondixena, gero hizkuntza, da hizkuntza batin idatzi, bestela itzuli, baina, bai, karo, askoz belan potentiagoa da, baina, bai, hor da, ez? Nik uste dute euskeraz, noski euskeraz itxen dutelako gainera, lehenengoko bertzinioan nik euskeraz idazten dut, gero gazteleraz bai, eta gero katalanez, Katalunian bizina, ez? Orduan hemengo lagunentzako eta hemengo jentian dako bai, pentsetan duten biotela, ez? Baina, askoz berrexagoa izango litzake hizkuntza bakar batean itxia, dudabarik. Jende gehiagoaren gana iristeko, ez? Bai. Ez dakit, horrela bukatzeko, zerbait gehiago aipatu nahiko zenuken edo zerbait faltatu izan zaigun, esateko, ala? Ez, unikamente gero jartzen badituzue web horri aldeko eta YouTubeko kanaleko loturak, orduan jentia, sartzeko eta ikusteko. Otile jantzeko, ez? Zeiru izan zaien. Hori da. Bale.
Mila esker. Eskerrik asko zuei berriro aukeria mutigatik zuek hitz egiteko. Eta pixkat Askobiako historizia zabaltzeko, eta bueno, animo danoi, da zuek jarri zuen web orrialdean, zabaldu historizia, eta barre batzuk seguro botako zuela. Primeran, eskerrik asko, seguro hitz egingo dugula beste batean ere, zein beste gauza sortzen dituzu. Eskerrik asko zuei. Patxo bat. Hurrengo arte. Agur. Beno, gaurkoz hau izan da guztia. Mila esker oregoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.